Noizti daukazu mugikorra? Aspaldi ez dakitxe, 17 urte nokenetik. Eta gogoratzen duzu, lehen aldiz erabili zinunean aurretik nola komunikatzen zinen edo? Zer erabiltzen zinen? Lehen hau etzagun ez, hortan lagunen telefono dana sakigun fijuak eta etxetik ditzen gauen. Eta internet, noizti daukazu etxean? Aspaldi, ez dakitxe esaten. Ez dakitxe esaten oin dala zen bat, baina 25 urte nokenetik bai. 10 urte, 15 urte bai. 12 urtetik gurtzi gora bera. Eta interneta adibidez, noiz daukazu? Berdin. Osa, dekot momentu guztietan, hori datu ilimitatuak eta holan. Desde los 13 años o así. 13 urterekin edo, akaso 11 urterekin edo baneukan tapadun bat. Eta horren aurretik telefono finkoarekin. Nik uste eta 15 urte nokenetik edo. Eta aurretik nola komunikatzen zinen ez dakit lagunekin, familiakin, jendeekin? Lagunekin gelditzeko eta telefono fijuakin, nire etzen ontzan lagun batek, gero bestiak itxen gaben kataia moruan. Eta etxekuekin eta holan, ni gatzan bizinitzen, oinezko itzan bizinaz, baina etxekuekin eta holan, ja antolauta, jasokotzut ordu honetan hemen, eta ezauen improvisazioarako tokirik. Eta internet, noizte daukazu etxean? Ez dakit esaten, baina, txiergoen abienien igual 16 urtetik edo lako zer. Gaur egun oso zabalduak da ze mugikorra eta interneta, eta uste oso onerako edo txarrelako izan dela aldaketa hori? Nik uste dut onerako. Ondo erabilitza onerako da. Txarrerako. Bai, uste dut gaur egun hori menpekotasun handia dekogula. Mugikorra eta orokorrean telebista menpekotasun handia, bai. Bueno, yo creo que es un arma Bi aldeak ditu, gauza batzuetarako ona eta txarra beste askotarako. Nik uste dut bide asko zabaldu ditxula eta internazionalizazio mundu honetan, azkenen aldaketa honak ekarri dauela, baina bebai azkenen ikusten da eta oin dabil bolo-boloen dabil, umia ize eragin, bebai helduei, zelako engantxatu gazen telefonora eta horrek zela afektetan dagoen, orduen, bizkate iritzi kontrajarri xadokot. Nik uste dut azkarregi izan dela, lehen geneukan bizitzatik gaur egun dagoenera. Sare sozialei dagokienez, zein sare sozial erabiltzen dituzu normalian? Hau da, WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube... Badaukete WhatsApp egunero, gero Instagram bebai ikusten dut eta TikTok bebai. Eta zertarako erabiltzen dituzu sare sozialak? Denpora pastako. WhatsAppa bai da komuniketako eta lagunekin berbaitxeko, baina beste dana denpora pastako. WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Twitter... Danak. Danak erabiltzen dituzu? Eta zertarako erabiltzen dituzu? Harremanak sortzeko, bai lagunak edo jende berria ezagutzeko, eta hori, bai, harremanak gehien bat. WhatsApp, Instagram, TikTok, gutxi gehiago. Bideoak ikusteko amaigabea den scrollinarekin. Eta albisteak ere egia esan Instagramen ikusten ditut. WhatsAppa hori komunikatzeko bai lagunekin, bai lanien, Telegrama bai adibidez ikastolan Telegram taldiak eta dauku, eta gero Instagrama gehien bat kotiletako eta argazkiak ikusteko eta holan. Oso ondo. Bai, nik uste dut buruaken erabiltzeko gauza diela eta 16 urtetik berakoek ondion hobeto ezetz. Nire ustez, ideia ona da, baino eske ezinezkoa da hori bermatzia. Zergatik? Uste doalako gurasoek desinformazio handia dekiela eta eske ezinezkoa izango dela hori aurrera eramatia. Me parece bien. Sí, dicen ahora que es... Ondo iruditzen zait, esaten dute arazo bat dela nanarekin edo modu biometrikoan identifikatu behar duzuelako. Baina arazo bakarra da interneten egin beharrez diren gauzak egiten dituen jendea, eta nor diren jakin gure zutenak. Bestelakoan ondo iruditzen zait. Are gehiago, umei bakarrik ez, jende nagusiagoari ere debekatu beharko litzaieke internet. Ni horren aldekoa naz, azkenien, debekua esarri aurretik bebai, nik uste dut gurasuek hor papela daukoula. Azkenean gure esku bebai dauela, ez dala igual debekura iritsi beharrik, baina debeku honek laguntzen badau, danok kontzientziatzeko zeosegatik da. Menores sí lo veo muy bien, eso sí lo veo muy bien. Adingabekoekin oso ondo ikusten dut, jende gaztearendako bai. Badaude eskuko telefonorik ere izan beharko ez luketen umeak, azkarregi doaz, bai. Iban demasiado deprisa, sí. Gorroto domezuak dituzten plataformak zigortziaren aldere agertu da, eta zer uste duzu horren inguruan? Ondo betzeta jat. Hori dana, ondo betzeta jat. Nire ustez hori ideia oso ona da. Ze hori, ikusten dugu TikToken bideo asko eta komentario oso txarrak ipiniz eta jendiak ez dau pentsatzen, aurrez aurre zenuke hori esango.